Uste dugulako hemen trena ezin dela pasatu. Garrantzitsuena herriaren ongizatea delako. Oraingoko proposamen honekin egiten dena ezinezkoa da eguneroko bizitza arrunt bat egitea. Ez guretzat, ez gure etorkizunean egongo diren pertsonentzat. Adifek eta ministerioak eskatu nahi digutena da bizi kalitatea galtzeko eta hori uste dut ezinezkoa dela. Trena kausatu aldituen zaratak eta arazo guztiak ez dira bidezkoak. Herriak arazo bat duelako eta herriaren alde egiteko. Iak danon artean arazoari aurre egiten diogun eta ia norbaitek entzuten digun eta konpontzen den arazoa. Pentsatzea apurtxo bat gehiago harrigon bizi diren pertsonan eta ez pentsatzea bakarrik dirua ateratzen eta gehiago gizartean. Harrigon bizi garen pertsonen bizi modua ez dala kaltetu behar, beste gauza batzuetan, beste leku batzuetan kaltetuak ez diren bezalaze, alternatibak daudela eta aztertu behar dituzela alternatiba horiek. Herriari entzutea, azkenean herria ikusten da dano gauzela proiektu horren kontra, orduan herriari entzutea. Ni uste dut egun honetan jende asko elkartu dela, exagerau gainera. Inoiz baino gehiago, toki askotan edo gu ibili gara hainbat edo beste arazo batzuetan eta ez da horren beste jende inoiz ere egon. Jende asko elkartu da. Jende asko, bai. Duela asko ez nuela ikusten jende guztiaren aldetik onelako implikazioa asambleetan, gaurko manifan, beste egunean egon zan konzentrazioan. Nik uste jendeak ulertu dauela hau egoera larri badala herrirako eta merezi dagula dano mobilizatzea batera. Bada garaia herriak bat egiteko eta dano batera zerbaiten alde edo zerbaiten kontra egiteko, dano batera. Hori da, guztio batera.